Arratsaldeon, zer modu zaudete? Ongi etorriak izan zaitezte, crossover jaialdira eta noski tabakalerara ere bai. Mila esker, egun euritsu honetan, Kutxa Kultur Plaza honetara hurbiltzeagatik. Ados egongo zarete nirekin gaur egun paregabea da, etxean, goxo-goxo, sofa, telesail bat piztu, edo gure streaminga, beraz, etxean zaudeten hori ere, mila esker gurekin egoteagatik eta eskerrik asko ongi etorriak izan zaitezte crossover jaialdira. Dakizuenez, crossover telesaien kulturari eskainitako jaialdi bat da. Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura Departamentuak sustatu eta Kultur Factory Kultur Agentziaren laguntzarekin antolatuta. Aurten bizitzen ari garen egoera dela eta data eta formatua aldatu behar izan dugu, baina hemen gaude indarrez eta gogoz. Decía que bienvenidas y bienvenidos a Crossover y también a Tabacalera. Saludo también a quienes estáis en casa, conectados a nuestro streaming. Manteneros así on porque hoy nos espera un día intenso. Tenemos 4 estupendos coloquios. Lehenengo hitzaldia ikusten dezutenez prest dugu, gu ere prest gaude, beraz, Maitena Salinas, zuzendaritza zurea da orain. Eskerrik asko, gerarte. Eskerrik asko, Ilenia. Eguardion, deno, eta mil esker, honek badaukela bai meritu, ez, bikoitza hemen egotea. Baina, badakit etxean ere ziurazki milaka pertsona jarraitzaile eukiko ditugula hor, ez da, beraz aiatuko gara haratago ere iristen. Plazerra da hemen Jon Plazaola, Maili Castro eta Angel Aldarondo izatea. Bakoitzaren bio txiki bat, irakurriko dut. Jakin badakizu ez ziuraski, zindan bakoitza, baina beti ere ondo dago, baten bat despistatu eta harrapatzen badeu. Jon Plazaola, aktorea, urretxu arrabera, humorista, aurkezle eta gidoilari lanetan ere, bere talentuaz gozatzeko aukera eman diguna eta ematen diguna gaur egun ere. Estatu mailan ezaguna da Antena 3 kateko Ahí Abajo telesaieko Iñaki pertsonaiagatik, eta berriki ikusi dugu zinemetan La Pequeña Suiza. Que pasó joren La Pequeña Suizan. Eta Villaviciosa de al lado, nire bai, Nacho Belillana. Eta baita ere taula gainean mandibula afilada, Losers, Sánchez lanetan, eta nola ez, barre librea programa zoragarri horretan. Sekulako arrakasta izaten ari zaretena, Aitziber Garmendia eta zuk. Ongi etorri. Eskerrik asko eta eskerrik asko danoi etortzeagatik ere. Maili Castro, kazetaritzan eta antropologian lizentziatu zen, ikasketak Euskal Herriko Unibertsitatean egin zituen, eta bere ibilbide akademikoa Bartzelonan eta Parisen egin izan duzu. EITB-en eta Euskadi Irratiko irratsaio eta albistegietatik ezagutuko duzue, erredaktore, gidoilari lanak ere egin dituzu, eta kulturarekin eta gizartearekin zerikusia duen guztia gustoko duzula, esan didate, asko, ezta? Eta horrein ikusiko dugu. Gainera hor literaturako bilduma bat itzuli duzu, La Galera argitaletxe katalanarentzat, eta Donostiako emakumearen etxean antolatutako ikastaro eta ekintzetan ere parte hartzen duzu. Eta gaur egun, asko interesatzen zaigun parte hau, ikusentzunezko bere lehen proiektua zuzentzen ari da Bideon, Pikuak, websaia, gero itzengo dugu horren inguruan. Ongi etorri? Eskerrik asko, eta eskerrik asko antolatzeagatik, garai zaila hauetan, crossover antolatzeagatik. Benetan baietz. Ilusio handia jartzen ari dira, beti urtero bezala, eta 3. urtez, haratago joan dira gaina egoera hau izanik. Angel Aldarondo, errealizadorea, editorea, animatzailea eta gidoilaria. Urteak daramatza ikusentzunezkoen sektorean sortzaile polifazetiko gisa. Eta saiatzen naizea burua ez galtzen jartzen du hemen. Orain ikusiko dugu lortu duzun. Ja galdu dut, hori galduta dago. Errealizador esan bezala, animatzailea, gidoilaria, publizitatean egiten duen lana film laburren eta bideoklipen zuzendaritzarekin uztartzen duzu. Eta hainbat argitapelen penentarako, Jesus esango dut, argitalpen idazten dituzu. Baina telebistako programa eta telesaietarako ere bai. Oraintxe abokadosen, zaude, una historia de Baskonian, utzi duzu. Gaur utzi duzu? Ez. Nizo gozuz, primizia, esan manun behi da. Txarrenean jarrita primizia botatzen dugu. Ez zaude orain. Baina bat zaude ondarra hoaken. Bai. Horretaz itzingo dugu gero. Hasi gaitezen, barkatuko zuen denbora guztien gora eta bera banabil, baina antzadenez nire fisioneomiak ez da oso kompatiblea musukoarekin, bale? Euskeraz ere bai izeneko mai ingurua hasi behar dugu. Titulu honen arira ere, zer esanan ikuste eukiko dugula, euskaraz ere bai.
Bukatuko dugu horrekin gero, baino esan dezagun oain telesailak azken urteetan batez ere, aukera pila bat irikitzen ari zaizkigu, telesaien munduan, internazionalki. Egia da, zinema eta telesailen arteko desberdintasun hori, ez? Ekonomikoa, besteak beste, narratiben aldetik ere bai, pertsonaien aldetik, orduan eta parekidetasun handiagoa dagoela bi mundu hoien artean, ez da? Diru gehiago dago bai. Euskal ikusleak, ikusle euskaldunak, ere etorkizun laburrean eskaintza handiagoa izango dute. Fikzioari dagokionez, aukeraz beteriko momentu bada, baino ondo eusten ari diogu horri, hau da, oraintxe baldakigu aurrean dugun potentzialtasun guzti horri behar bezalako atentzioa jartzen, lana jartzen, zu zeu Jon. Bueno, egia da, orain badirudiela euskaraz egindako eta, euskaldunek euskaraz egindako telesailetan berriz ere, ez dakit, eskaintza oparo bat izango dugula. Badirudi azken aldian boom bat bezala egon dela, hori albiste hona litzateke, ez dakitena hain albiste hona dan, zergatik bata bestearen atzetik oain pilaketan urtetako basamortu baten ondoren ikusi behar ditugun edo aterako diran, ez? Horrek ere izango du bere azalpena. Baina bai, niretzako albiste honena da euskaraz egindako fikzioaz gozatuko dugula. Gero, ni uste gaur hitz egiten goazen enean, sartuko garela beste gai batzuetan ere, nora doazen telesail horiek, zenbaterainoko reperkusioa izan dezaketen, zer suposatzen duten ere hemengo jendearentzat eta ze kalidade izango duten. Deseatzen nago, horietako asko ikusteko, ez? Asteazken honetan bertan urriak 7an okerrezpanago, ETV-en alardea estrenatuko da, ondarragoak ere ikusteko desiatzen nago, pikuak izan da azken aldian izan dugun albisterik onenetako bat, ze basamortu baten, baratza hortan pikuak ernetzea, ez da erresa eta ernetu dira eta ondo gainera. Orduan, ni uste errepasatxo bat emango diogula, elkarrizketa hontan zehar, baina, esan nahet, abia puntu bezala, ona iruditzen zait, gero jungo pixka bat zizelatzen hori dana. Hori da, gero bai, astindutxoak ere sartuko ditugu gure ziztadatxoak bai, ze hortarako gaude hemen bai, ez da? Zuen ustez, Madi? Atzo, Bea Martinezek uste dut, deforme semanaleko kideekin eta zegoen moderatzaileak esaten zuen nola irudipena daukan batzutan kolpetik urte batean oso guzta ona dauen eta badaudela ekoizpen pila bat, eta gero badatorrela berriro ere utxune ikaragarria, ez? Eta pixka bat hori da baita ere, ez dakit, kontutan hartzekoa, ondo legoke baita ere hau izatea gauza konstante bat eta behar dugula, ez? Euskal publikoak eta euskal ikusentzunezkoak kontsumitzen ditugunok behar dugu ere maiztasun batekin, ez? Nik uste dut hori badela kontutan hartzekoa, eta iraganean izan dugu, ze Goenkaleren garaian, genuen hori bai publiko bezala, baina baita industria bezala. Bai, nik uste dut hori, ez, nahiko zabalduta dagoen iritzia dela, ez? Goenkaleren garaian behintzat industria bazen, gidoilari asko sortu dira bertan, aktoreak ere bai, izan zen arrobi moduko bat, eta, espero dezagun, orain ere, beste era batera, beste formatu batzuekin, baina hori etorriko dela, eta ez dela izan hemendikan urte batzutara 10 urteko utxunea. Eta denbora honetan, lehen atzean ez komentatzen genuen nik Joni esaten nion, eskerrak egon diren beste gozatzuk. Hau da, antzezlek segitu duten bakarrizketak egiten, nik Jon ikusi nuen, orain dela 7 urte, hori joko ondo hartzan, horrela, udako arratsalde batean, esan nahi dut, orain ikusentzunezkoetan behar da izango da boom txiki bat edo, euskarazko ikusentzunezkoetan, baina hori da urtetan sortzaile pila bat daudelako, ez direnak elikatu ikusentzunezkoek, baina ikusentzunezkoez, baina egin dituztenak, hori antzezlanak, pikuaken kasuan musikariena egin diguten ekarpena eta konstanteki produzitzen joatea oso eskertzekoa da, eta esaten nuena ez, etorri daitezela datozen urteotan ere maiztasun batekin denok eskertuko ditugulako ikusentzunezkoiek. Bai, ze gaina maiztasuna oitxura ere, ez? Hori da. Oitxurak sortzen ditu, eta horrek baita ematen dio era berean, ez? Bai, eta sinistea ere bai, ez? Esaten, sinistea eta bai, eta ez hauzitan jartzea euskeraz ikusentzunezkoak egin daitezkela, eta bar. Angel?
Ba, guztiz ados nago, beraikin. Ez dakit nik iritzi kontrajarri badaugat momentu enten. Ze, bueno, normala da, olako telesai, euskarazko telesai 3 ari dira momentu enten amaitzen, ieslariak ere aurten aurkeztu zuten, eta, bueno, printzipioz berri ona da, ez? Baina, bueno, oraindik ez dira estrenatu gehienek, beraz, jakiteko egoera ona den edo ez, oraindikan erantzuna jakin ikusi behar dugu, ez? Bai publiko aldetik eta bai, bueno, edabideak eta bar. Baina, bueno, bai uste dut, honek jarraipen bat izango dela, baina berak esan den bezala, oin igual etorriko da olako tartetxo bat edo etentxo bat, ez dakite zer gutxi ikusiko duguna, ez? Eta, bai, bueno, gero COVID-en aldetik, dakigu etxean denbora gehiago izaten geha, eta horrek, eskaera handitzen du, beraz, ez dakit, momentu hona dela euskarazko telesaientzat. Plataforma berriak ditugu, hori badakigu, aukerak bilakatu daitezke, leheno ez, komentatu dudan moduan. Merkatuaren mugak zehaztu gabe daude, alegia, sortzen ari gara egunetik egunera, ez da? Eta edozein tokitan egon daiteke ikuslego potentziala. Honekin esan nahi duena da, leheno beti ere egiten zan, ez oso iragan urrunean, hemendik duela ez asko arte, euskeraz euskaldunentzat, jakina, hori egin behar da, horretarako baita. Baino, egia da beste publiko batzuetara ere iriki gaitezkela. Zer suposatzen digu hori guri fikziotik ikusita, eta hizkuntza beratik ere zer suposatu dakioke guztionek. Nahi duenak, hemen... Bueno, hizkuntza aldetik ez da inolako arazorik, ez? Guia Netflixen eta plataforma guztietan iresten ditugu Europako edo munduko telesail ezberdinak, normalean azpitituluekin edo bikoiztuta baita, ez? Egun zeharrakazta izan duen, bikoiztu egiten da. Eta ez dago inolako arazorik, ez zineman, ez telesaietan, beraz, euskarazko telesaiak edo filmak egora berdinean daude, ez? Baina benetan daude. Galdetu berko genioke gure buruari ere, hori, zerk eragozten digun gure produktua edo munduratzea, ez? Igual akomplejatuta gaude, igual komplexu horiek gainetik kendu behar ditugu. Ikusi ditugu adibideak, bai katalanez, bai galegeraz, eta gero, bai norvegiarrez, bai berdin zait, mundu guztiko telesailak kontsumitzeko aukera daukagu, eta kontsumitzen ditugu. Inungoak direla ere, hori da, bai azpitituloekin, bai bikoiztuta kontsumitzen ditugu. Eta zergatik ez euskal telesailak ere horrela zabaldu, eta beste batzuek ere gozatu ditzatela gure hizkuntzan azpitituloekin edo bikoiztuta baita ere. Esan nahi da, hor badago, ez dakit komplexua den edo zerbait, baina zehozerk komplexua eta muga, galerazten digu ez gurea zabaltzera edo gurea hori munduan ikusia izan dadila, ez dakit. Ez dakit, nola baiteko ere autozentsura bat badago, ez? Sortzen dugunean, honen inguruan gero jorratuko dugu, eta solastuko dugu lasaiago. Zuk komentatzen zenun arira, duela ordu pare bat edo, kritiko ezagun bat, hemen parte hartzen ari dena Crossoverren esaten zidan. Zergatik ez dituzue azpititulatzen euskeraz egindako telesaiak, nahi esaten ziten, ez? Dani, komentatuko dut. Eta esaten hon, egia da, ez ditugu azpititulatzen. Honek, ez dut esan nahi, ez dietke lanik endu nahi bikoitzaiei, ez da hori. Baina egira esaten zuen, norvegiar batek esan ziola. Zergatik iristen zaizkin nahi Mallorcatik, Kataluniatik, bestelako tokietatik, beste hizkuntzetan egindako sortutako, ikustutako telesaiak, eta euskeraz, ezin dut ikusi, ez baitaute beste hizkuntzetan. Bikoiztailei lana emate aldera, gustatuko litzaidake adibidez, Norvegiatikan iristen zaiten telesail hori, gero Netflixen aukera izatea euskeraz entzuteko. Bikoiztailek ere lan ekiko dilukete. Nik uste dut estrategia falta ere badagoela, eta ez da nire dia, nik entzun egin dute, azkeneko urte hauetan baita ere, eta igual, ez dakit, nire buruaren gandik hasita, nik adibidez pikuak bikoiztu egin genuen erderara, websaien jaialdietan mugitzeko, estatu mailan mugitzeko, eta, esate baterako niri ezitzetan okurritu, eta beri eskintzea bikoiztuta, erderara ikoiztuta eskintzea, eta esango nuke berdina gertatzen dela beste norantzkoan baita ere. Beraz, hori da baita ere ez, industriaren ezaugarrietako bat ez, ez dagoela behar bada
estrategia definiturik, ez dela pensatzen, ez dela sinisten hori. Ez dakit, nahi gustatuko litzake behar bada. Pentsatzen dut, Ondarrauak bezalako fikzio bat, Kataluniako telebistan ere egon litekela, ez? Eta, ez dakit, inork pentsatu dute duen hortan, ze, klaro, sortzaileak badu nahikoa lan sortzen, eta ez dakit zein enkargatzen den ere hortaz. Eta ez bakarrik behin ekoiztuta dagoenean, baizik eta nik uste dut sortzeko prozesuan bertan ere ondo legokela pentsatzea. Hau sortzera goaz, baina kolokatu daiteke hemen, eta hemen, eta hemen, eta hemen, eta hemen. Eta behar badaia egiten hasita daude, zinean behar badan ikuste dut egiten direla ez, juntatzen direla ETB eta Art France telebista, eta ez dakite estatu mailako beste eragileren bat, eta nik uste dut hortik dijoala, ez? Batze horretatik, eta igual abia puntutik bertatik esatea, ez? Hau gero jarriko da, plataforma honetan, kate honetan, autonomikoa den honetan, eta ez dakit. Azpititulatzea erreza da, beraz, berez ez du ia inbertsori behar eta kontu erreza da, baina hau igual kontu tekniko bada, ze, karo, zuk azpititula jarri izatezu, baina non, hau da, lehendabizi behar duzuna da produktu hori saltzea, Netflixera edo Kataluniara edo Donora Movistarra, eta gero azpititulatu. Karo, ez que bestela non egiten dezu, ze plataformatan, edo non geratzen da azpititulu horiek, ez? EITBek aldu olakorik egin, eta, baina, ez dakit, kontu teknikoak direla uste dut. Baina, karo, estrategia bat izan behar da. Filosofia bat eta komunikatiboki ere estrategia bat badago atzean. Bai ikostetxeak, bai EITBek, dene jarri behar dute bizkate, ez? Estrategia horren atzean, eta hori bultzatu, baina hori, azkenean da, ez dakit, alemanez azpitula jartzeko, hori ezan nahi du, alemanez aldu dezula, ez? Claro. Eta gero adibidez, estrategia edo plangintza edo aurreikuspen guzti hoien ausentziak narama planteatzera benetako galdera bat. Dana, orduan, plangintza hori, aurreikuspen hori, estrategia hori espaldin badago, industria ez dagoelako da. Zer nik usteet hori dela. Galdera planteatu eta erantzuna ere bertan daukegula. Orduan, lehenengo, igual industria bat sortu berda, zer nik usteet ez dagoela. Eta industriarik ez dagoelako, behar bada ez dago guzti hori ere ez, atzean. Orduan, lehen da bizi, uste industria bat edo joera bat sortu beharra dagoela, guzti hori gero atzetikan etortzeko eta normalizatzeko, eta gauzak ere modu horretara egiten hasteko. Zeagian industria bat egon, hau da, egon daiteke, baina ez dago saretuta. Egin izan dira, saiakera, klusterrak eta horrelakoak, ez? Ekoiztetxeak batuz eta horrelakoak eginez. Baina gero, aratago ez bagea juten, ezin badeu difusio eman horri, ezin badeu zabaldu, ez? Zertarako sortu, hori askotan pasatu hori izan da, ez? Egin zerbait eta antzerkian ikusten da askotan eta bi bolo, ez? Eta hor bukatzen da. Eta serieekin, telesaiekin iruditzen zerbait urteetan pasatu izan dela, batzuetan, telebistan ipini eta audimetroak segun zer esaten zuten, bertan bera gelditzen ziren telesai asko. Eta etzitzaien ematen denbora, ez, luze bat jendeak konektatzeko eta produktu horrek, ez, beste bizi bat izateko. Beraz, estrategia komunikatiboak badaude baita kanaletan, ez? Komentatzen egin, ez dakit hori nola ikusten da zuen. Hori beti izango da, eta gaina zinean ere gertatzen da, beti gaude telebistari begira, ez, audientziak zer esaten duen pelikula batek, lehengo aztean, olako takia hon bat egiten ez baldin badu, bertan berak jausten da, eta hori inok ez du ezer esaten horri buruz, ez? Beti da audientzia telebistagoa, ez? Zinema baita. Eta bestetik industrialdetik nik uste dut sekula ez dugula izango industria bat, txikiegia gera. Espainia mailan ere ez dago industria zehaz bat egin ja. Osea, nik uste dut munduan industria bakarra dela Indiakoa, Bollywood. Ze Hollywoodek ere badu azkenean nolako eta Bollywood. Eta Bollywood. Bollywood, nire ustez, industriana fabrika bat hori da. Beste guztia dira, claro, olako elkartasunak eta, lan bat egiten da hor erakundeen aburuz, baina industria Euskal Herrian ez da izango, sekula. Nik uste dut tendentzia hau asko hausten dela jaialdiekin. Osea, .com Poloniako jaialdi batean izan zen, eta ez dakit nola esan, guke mugitu dugu websaia ere bai, eta zinema jaialdiak hor daude ez, bistakoa da, hor nazioartekotze totala gertatzen dela. Ez duela axola nondik datorren, zein hizkuntzetan, zein produktorarekin, ez?
Eta, bueno, hori adibide hon bada, ez dakit. Hor badago zehoz, hor hausten dira muga batzuk jaialdietan, izain zinema jaialdi handiak, txikiak, espezializatuak, ez, mendifilmen, ez dakit. Bai. Hori hausten ari dare, bai, ez da, publikoa ere orduan eta gehiago gerturatzen ari da. Zinemaldian adibidez, zinemaldia uste baita desberdina dala beste jaialdi batzuekin konparatuta, ze beti ere nahi izan dute asko jorratu publikoarekin harreman hori, ez? Orduan beti publikoa aintzat oso hartuta. Gauza da, bai, aurten eduki ditugula, telesaiez haratago, Ane pelikula, Nora, Ilkanpaiak, telesaiak Alardea, apostu, itzela eginda etxe bertatik. Merezita gainera, esan nahi dut. Hau ez da gauza bat, sartzen ditugu, euskeraz eginda daudelako, eta kopuru bat, ez, kota bat, bete behar dugulako, ez. Txipa aldatzen ari gea, kota txipa hori aldatzen ari gara, produktuak iristen ari dira beraien merituengatik. Zaila esatea hori. Ez dakit, zinemaldiko munduak eta oso bereziaria. Zer hautetzen diren eta zer erakusten den zinemaldietan. Niri hartzen hauena da, adibidez, gaur telesai buruz agirikea, eta zinemaldietan, batez ere Donostiko zinemaldian, egin den apustua, telesaiei. Eta gainera, aurten, adibidez, agian oihartzun handiena, izan da Patriaren estreinua, ez? Eta telesalbai da. Eta horrek izan du estreinurik garrantzitsuena hori izan da, ez? Edo olako edabideetan eta gehien aipatu dena Patria da, eta horrek badu bere garrantzia, ez? Nik uste, euskal eta euskeraz eginiko fikzioak orduan eta normaltasun gehiagorekin jasotzen ari direla kanpotik. Egia da leheno komentatzen genuen, hor barruan, hor hitzen denen genbiltzela solasaldin, publiko konkretuetara jo beharko genukeela telesaiak egiten ditugun momentuetan. Badago Goazen izeneko telesaia dakizuen moduan, egia da oso target konkretura bideratzen dela, baina ez aldaukezu sensazio urteetan egin duguna da zaku berean sartu denak. Euskeraz da, euskaldunentzat, publiko euskalduna anitza da. Ez dugu nolabait zatikatu eta esan euskaldunen artean hau nahi duenarentzat. Ez dugu hainbeste ekoiztu eta sortu. Edo agian sortu da eta ez da plazaratu. Usteet, gaina, telesail bat, igual, telebista generalista baten edo telebista publiko baten estrenatzen danen edo horretarako egiten danen, normalean eskatzen dizutena da ahalik eta target zabalena abarkatzea, ez? Nahi dutena da, etxeko txikienetik, etxeko nagusienetara, denek ikusi hori da. Ikusi aldezatela, ulertu aldezatela eta gozatu aldezatela egiten nahi zaren Teresa Jortaz. Lehen Angelekin ere hortaz hizketan ari ginen, eta gure gidoi irakasle batek esaten zuen behin berak aurkeztu zula horrelako proiektu bat, eta zen Ingalaterrako telesail batetik ateratako ideia bat, aita eta semea txatarreroak. Eta sitcom bat zan, 20-25 minutuko atalak zituena, eta, Televisión Espainolako, hangoekin edo hizketan hasi zan, edo negoziatzen hasi zan, telesail hori egiteko. Eta, karo, esan zioten, hau nire amak luke ikusiko, zergatikan aita eta semea bakarrik, eta zatik ez dut sartzen amona bat hor, bai, bale, eta esatezun, azkenean, amona sartu, beste ume bat sartu, ez dakitze sartu, eta txatarreroetatikan herbolario de guardia egitea pasatu behar izatezula, ez? Azkenen, gauza jo daude, eta lehen mailekin hizketan ere bai hori da, ni uste apostu egin beharko litzatekela ere bai, publiko espezifiko batengana jotzeko. Ez dakit egia esan ondarra hoak adibidez nire amak ikusiko luken, eta horrek... Bai, zure ama bai. Batean zehatu itena. Zure jobek ez. Baina bai, gero horren atzean milaka gauza daude, milaka arazo daude, ez dakit ekonomikoak eta bar, ez, lehen Angelek ere komentatzen zuen, ez dakit zenbat diru inbertitzea, ez dakit zenbat publiko kopuru txikiarentzako, noski, produktorei errentagarri ateratzen ez baldin bazaia, ez dute nahiko produktori aurrera atera. Baina non dago hasiera, non dago apostua, zeinek egiten du, sortzaileak berak, kanalak egiten du apostua, norbaitek arriskatu beharko du. Kanalak.
Hau da, telebistan beti behar dezu errentabilitate bat. Osea, hori argi dago, bai zineman baita, baina telebistan bereziki. Eta, klaro, ez dakit Espainia mailan edo mundu mailan, alduzu egin produktu konkretu bat target baterantzako, baina adina aldetik edo gustu aldetik, ze, bueno, milioika dira, potentziala handia da, eta aldezu zerbait zehatzagoa egin. Euskal Herrian, aldez, egiten dira, goazen dira, umentzat, ero nera bentzat, eta hor badago target bat, baina adinean aldetik. Gero guztuen aldetik eta hor oso zaila da, ez? Igual webserietan eta askoz ere, arrisku handiagoa hartu dezakezu, baina telebistan egiten badezu, ez dakit, jerintzako zerbait, imaginatu hor, edo, ez dakit. Claro, baina Espainian ez da pasatzen, goazen egitea telesail bat espainolez dakiten guztientzat. Eta ez da gertatzen? Ez da hori egiten, hemen aldiz, euskeraz dakiten guztientzat, tori telesail bat, ez? A ber, esaten nahi geana, aurrekontu kontua izan daiteke. Bale, baina adorea falta zaigu? Ez da hori, nik uste dut planteamendua, guk geuk euskaldunok plataformetan konsumitzen dugunean logika erabat kontrakoa dela. Oso gauza konkretuak zoaz, ez dakit, HBO-ra, eta segun eta, ze adintartetan zauden, esate baterako, eske plataformak berak esaten dizu nondik, eta hori da, beraiek badakitela segmentatuta daukate publikoa. Ez da gauza, gu ez gera diferenteak, beste publiko guztiak bezala gera, eta beste publiko guztiekin hori da gertatzen dena, eta plataforma guztietan egiten dugu hori, eta gero, plataformak berak gomendatzen dizkizu esaten nuena, ez? Zein serie ikusi. Orduan, logika hori segitu beharko genuke baitareko izterakoan. Eta niretzako, bai dela problema ekonomiko bat, baina berriro ere, ez da pensatzen osatzea diru hori beste norbaitekin. Osea, ez? Egin dezagun produktu bat oso publiko jakin batentzat, adintarte batentzat. Baina ez dezagun guk bakarrik egin. Eske egin dezagun abia puntutik, eta behar bada egin dezagun marka batekin, nik zer dakit. Eske kontu guzti hauek, esaten ari gehan guztia, asunto baten menpe dau. Egiten duen produktuek, seriak eta bar, webseriak, pelikulak, hemendikat ikusteko aukerarik dugun edo ez. Hau da, euskal produktuak plataforma baten jartzen badia, ezaten egin guztiz aldatzen da. Bai hizkuntzaletik, bai dena, hori, ja aldezu target zehatz bat aukeratu, ze mundu guzti mailan, badaukazu publiko potentzial bat. Baina hori da ezberdintasuna. Hemen ikusteko baldin badakigu ez dugula jente nahiko, ez? Eta hori gero ikusten da, ez bakarrikan ja publiko zehatz bateri daokinoan. Batez ere, adibidez, euskal zineman azken urteetan izan duen arrakastarekin, gero zinematan eta, jentea juten da, eta holako arrakasta bat izaten omen da, baina berez, zenbat ikusle juten dira, zenbat ikusle daude Euskal Herrian, prest daudenak hori kontsumitzeko, ez? Eta nire ustez, hor, badago, niretzat erronka da publikoa konkistatzea. Niretzat hori da gakoa. Zeren beti gaude euskal kulturaren favore, baina gero, pelikula zinatzen da, eta 60.000 pertsona juten dira, eta hori arrakasta da, 60.000 pertsona. Orduan, hor badago zerbait lantzeko baita, ez? Publiko hori konkistatzea eta telebistan baita. Eta denbora eman behar da publiko hori konkistatzeko, horretan erekin bat egiten duzu, denbora behar dela jendea konkistatzeko, telebistan, plataforman. Ohitura sortu behar da. Hori da. Ez, ni adibidez bakarrizketak egiten ibili naizela urtetan, ez da berdina, batean taberna batek bere bigarren urte hurrenagatik sortzen dula eventual bat monologoekin, eta batean publiko hori lehenengo aldiz monologo bat ikustea doan, edo ez dagoen ohituta taberna hortan edo lokal horretan monologoa ikustea konkistatu berdezu, edo ez da berdina jutea, ja ohituta dagoen publiko baten aurrean antzestera. Ni uste paralelismo bat egin daitekela honekin ere, euskeraz egindako telesailekin edo filmeekin ere ohitura sortu beharra dago, filmekan igual ez hainbeste, ze uste ohitutago gaudela eta gaina azken urteetan oso titulu arrakastatsuak ikusi ditugulako eta badagoelako hor tendentzia bat, baina telesailetan batez ere ohitura bat sortu beharra dagoela,
Eta baita ere aprobetxatzea orain plataformak daudela ere, ze orain telesailen bizitza ere lehengoa baino luzeagoa da. Eta lehengoa baino bersatilagoa da. Esan nahi dut, hemengo publikoa konkistatu eta gero atzerrian potentzialki numeroagatik bakarrik dagoen publiko guztiari zabaltzen bazaizkio, uste dut hor badagoela aurreikuspena eta plangintzarekin sortzen duzun telesail horri Euskal Herritik haratago bizitza bat eta errentagarritasun bat emateko aukera. Eta gero gaina gure hizkuntza beste belarri batzuetara iritsi daitekela, ez bakarrik gure etxean normalizatuz, baizik eta atzerrian ere. Eta horrek interesa ekarri dezakela ez gure kulturarekiko eta hizkuntzarekiko. Goazen gaiak, tramak eta pertsonaiak. Horren inguruan hitz egitea. Badakigu telesailak zinemarekin alderatuta adibidez ematen dizula denbora hori, beraiekin benetako lotura bat sortzeko, denboran zehar. Ez da bakarrik behin ikusten duzun zerbait, baizik eta jarraipen bat ematen diozulako batzutan urteetan ere. Euskal fikzioa zer islatu beharko luke? Bere pertsonaietatik abiatuta, tramak pertsonaietatik abiatuta. Hemen bi trampetan erori gaitezkel sensazioa dauket. Alde batetik, kanpokoa kopiatu, estereotipoak hartu eta euskaraz jarri, edota guk inkonstiente kolektibo horretan eduki dezakegun irudi hori, zer dan euskaldun bat izatea. Eta estereotipoietan baita eroritzea. Baldago erdiko biderik eta ikusten ari algara gaur egun hori. Bai, euskaldunok ez gara martzianoak. Azkenean, gure arketipoak eta kanpokoak iaia bereak dira, kulturak ezberdinak dira, eta gure kontua dauzkagu hor, gure berezitasunak, baina pertsona geha. Eta el hombre elefante manten dute hemen, pertsona naiz. Baina ezkegia da, azkenean hori kopiat, esan dezuna ez, kopiatu alezagu kanpoko arketipoak eta bai, noski, ezkegu hori geha. Eta guk aldatzen goaz, eta mundu global honetan, gero eta denok daukagu, itxura, antza handiago hartzen ari geha, eta kulturaldetik onartzen ditugun produktuek eta gure izakera ere aldatzen du. Baina bai, euskal fikzioan nire ustez urte askotan igual pasatu geha bizka bat, holako arkadia, gure burua arkadia gizartzen edo, euskaldun hogea, ez dakit zen mouko elfo batzuk edo ez dakit, hor folklorismoa ere hor igual gehiegi landu dugu eta nire ustez falta dena da ez dakit, mundu urbanoa edo igual pikuaken agertzen den ez osorik ikusi, parkatzen zu baina bai, ez dakit, modernitate gutxu bat, ez geha martzianoak eta bai musikaldetik euskal gazteek aldatu dira pilo bat, nik ez dut ditut ondaroko gazteek eta eta musikaletik trapa entzuten dute eta munduko etxetik, mobiekin bakarrik, zure gelan, entzutezu K-pop, K-pop edo koreako musika horrekin, nire joa dago maite minduta, eta bai euskal musikaren entzuten du, baina, karo, ezke oso globalizatuta daude, eta arketipoak eta, normala da, klitxeetetik aztea, fikzio baten beti, baina, atago joaten zea, eta, nire ustez badago, eta nik ustez Ondarrabaken adibidez, ikusiko ezue, baina badago euskal izakeraren berezitasun horiek, eta bestetik, normaltasun bat, ez dago, Bai, normaltasuna edo islatzea azken finean hori badazuk esaten zenuna ez, garena. Bai, gu pikuaken bai saiatu ginela azken finean gure ingurua islatzen, gure ez dakit gure kuadriak, gure pixukideak, hori da pixka bat tematika, eta entzuten duten musika da hemen gaur eguneko izten dena, ez dago misterio handirik. Utzi zizkiguten musika guztiak eta inguruko lagunek egin dituzte, baina entzuten duzu dupla, entzuten duzu zetak, eta hori da ez, edo bai, saiatu ginen egiten personaje batzuk mai gainean dituztenak, hori, sare sozialen tematika, prekaridadearen ere badago, harremanak nola diren gaur egun, ez? Harreman afektiboak, zer ikusten den, zer ikusten dugun, zenbateraino egiten gaituen ikusentzunezkoak, ez? Eta bai... Komplexatu gaude, jonek esan duen bezala zeratik, komplexuitza oso importantia da kontu guzti hauetan, ez? Baukagula alako, hori ez dugu nahi izan beste munduko
pertsonen bezalakoak, ez? Eta askotan nahi gabe autozentsuran eroritzen gehala, ez? Nik uste sorkuntza prozesutik hasita. Bai. Ez da, Jon? Zule aipatzen zenun baten bat, kasuren bat pasatzen zaizuela zuei ere egun? Bai, eta normala da, ohituta gaude azkenen parametro batzuen barruan funtzionatzea. Eta azkenen iristen zea kutsakortasun maila batetara, eta kutsakortasun maila horrek zure burua autozentsuratzea zarama. Orduan, egia da batzutan guri lantaldean pasatzen zaigu. Adibidez, ETB-en urte gehien dara magunok lantaldean Aitziber eta Biogea. Orduan askotan gauzak eta pentsatzen ditugunean, sartzen geha nahi gabe, betidanik ikusi ditugun parametro batzun barruan, eta hortik ezke ateatzen. Eta baten kanpotikan hainbeste urte beharruan ez daraman getarik edo kepak botatzen baldin baizkigute ideia batzuk edo ikuste ditugu, ostras, garbi daudela, fresko daudela, eta egia da batzutan gure buruari autozentsura jartzen diogula, eta askotan kanpoko gidoilari bati edo eskatzen diogunean monologo bat edo gure premisa izaten da. Intzazu, ETB-erako espalitz bezala. Eta horrek, ez du esan nahi, etxearen kontra goazenik, ez da gutxi gore, esan nahi dutena da, nahi degula parametro horietatik atera eta parametro horietatik aratago bilatu ere, bai, ez? Gauzak badaudelako eta asko. Gero, baita ere, klitxeen eta gure nortasunaren edo gure nortasun hori erakutsi nahiaren edo martzianoak garela demostratu nahiaren hortan guztiz ados nahore bai hemen esan danakin, ze egia esan, oraintxe bertan eta mundu globalizatu hontan, danok dauzkagu gauza askoz gehiago aman komunean, danok erabiltzen ditugu, tresna berdinak, danok komunikatzen gara atzerriarekin, modu berean. Pantailatik. Pantailatik, hori da. Demo guztian. Ikusten ditugun telesaiak, eguneko 89 dira, erbesteko pelikulak, edo seriak. Beraz, claro, baina agian desberdina duguna euskera bera da. Bai. Beraz, agian hor indarra jarri beharko genuke, ez hainbeste tramak zer dan, zer ez gean, baizik eta gure hizkuntzatik abiatuta sortu. Bilatzea pixka bat gure diferentziala zein dan, eta hori eskaintzea. Kanpora begira baldin bagaude, kanpoko eri ere eskaini diezaioko egunak gure berezitasuna zein da, hizkuntza bera, Euskal Herrian bakarrik hitz egiten da. Eta gero, ditugu... Eta janaria. Eta janaria bai, baina hori, hori da. Taperretan ez diegu bidaliko. Bueno, baina janariarena ikusentzunezkoetan, uste du saio pila badaudela, ez? Sukalde kontuei buruzkoak. Nik uste hor, nire bizitzean, 20 urtetan, nire lan guztiak izan dutela konexio bat janariarekin. Bai, programa, zuzenean janarizko programa bat zelako, edo bezitela beti gastronomia. Baina hori bada ez, arketipo barruan sartzen den zerbait, bai, horregula, Bost denboraldi eman dut klitxe absoluto bateko protagonista izaten, eta nire personajea sukaldaria zen, noski, ze izango da, euskalduna eta sukaldaria. Hori da, euskalduna kanpoan, baino sukaldaria. Ez dago zer. Eta pilotaria ezin edo terrorista, edo sukaldaritza, edo terrorista. Bai, sukaldaria terrorista. Bai, binomio interesgarria da. Igual, telestar bat egin behar eta gehienetan gizona. Eta gehienetan gizona, bai, eta txuria. Ja, eta heterosexuala. Hoi, beste egun baten izin dugu. Bueno, hitz egin dezagun baita euskalki ez. Zenin badakit hemen ez dagoela adostasuna zuen artean. Euskalkiak naturalki erabili behar ditugu, ez? Euskara batua izan behar da beti ere hor ardatzartzen duguna. Zer iruditzen zaizuen? A ber, Jon. Bueno, Little Richardek esatezun bezala tutti frutti. Uste dut badagola denbora eta espazioa danak erabiltzeko. Gure adibidez, gure kasuan Barre Librean eskatzen digute Aitziberrei eta Biloi bueno, zer ez dizu imposiblea dan zerbait. Aurkezten ari gehan bitartean euskara batua egiteko. Ulertzen dut eta gaina konpartitzen dut. Hori, ze egia da, aurkezle neutro gaudenean, nahiz da Aitzibertan eta zeigen, eta anti-aurkezleak... Neutro. Ba. Ni uste gorde beharra daukegula forma hori edo eta euskara batuan eskaini pixka bat ariketa gure target euskalduna harrapatu dezagun eta guztiek ulertu dezaten, ze egia da, bai idatziz edo pixkat formalagoa gaudenean edo aurkezle moduan gaudenean netzako euskara batua erabiltzea aukera zuzenena dela.
Oain, monologoak egiten ditugunean, edo esketxak egiten gabiltzanean, monologotan nik beti naiz aldekoa euskalkia erabiltzaren aldekoa. Ana Elordik aurrekoan Ondarrutarrez egin zuen monologo bat, iparraldeko jendearekin kontaktatzen ari gara, eta noski haiek ere beraien euskalkian egingo dute monologoa, eta bakoitzak, Kepak Atxabalta inguruko euskalki horrekin egiten du, eta politia iruditzen zait, eta guk Goierritarrez, hango gehalako. Orduan, euskararen aniztasun horren alde beti ongo naiz, ni uste gure hizkuntza daukan altxorretako bat hori dela. Eta erabili aldirenean, erabiltzera joko nuke. Naizta ulertzen dudan beste esparru batzuk batuarentza direla. Ni kontrana. Badaki, bota bertsoa. Eta nire euskalkia daukat, eta oso arron nago, gaina Ondarruko euskeri, bauke bere... Marabillira. Marabillosu. Baina, ja Ondarrutarrez ezekona. Hasi Ondarrutarrez. Bai, zera, a ber, telebista publiko baten ari garenez, nire ustez, euskaldun berriek ere badutela dena ulertzeko eskubidea. Eta argi dago ezin dutela. Eta beste euskaldunek ere, ez ditugu zertan, euskalki guztiak ezagutu behar, ez? Orduan horrek sortzen du halako muga bat edo problema bat. Eta nire ustez, batez ere, edabide publiko baten, euskara batua erabili behar dela. Eta gero, gainera, ez hori bakarrik eskubidearen kontua dit. Baizik eta, naturaltasun bila zaudenean, fikzio baten, adibidez, pelikula baten, ezinezkoa da. Guztiz naturalizatea. Ondarrutarrak adibidez, Ondarruaken kasuan, iaia denak euskalduna dira, beraien euskalkia erabiltzen dute, baina badaude erdaldunak, eta asko portuan batez ere, badaude senegaldarrak, eta bar. Hori izlatzea naturaltasun osoz ezinezkoa da, guztiz ezinezkoa da. Eta hori ikuslearentzat ere, arazoak sortzen dira. Baina ezinezkoa zergatik. Spoiler bat egita, Ezinezkoa zergatik. Konplexua delako, berez... Bai, baina agian konplexu izate horrek ere bera aberastasuna ez dauka, azkenean kalteera diko. Ez da euskalkiak ezautzea, hor daude eta aberazgarria dira, noski, baina, eta gaina, ari garenaz, mundura irekitzeko asmo horrekin, zer, niri berdin zait, Japoniako, Koreetan pelikulatik usten baldin badut, berdin zait, hegoaldeko izkera berezi bat erabiltzen dut, ez dut ulertuko, ez dut onartuko, eta beste baliorik ez du. Beraz, euskara zeitea, bai, euskalkiekin jolaztea hor, ez dakit, olako barotasun, ez dakit gehiagizkoa den. Niretzako da, azteko da igual, edo nire filosofia da eman buelta, ez? Euskara batu ditzagun euskerak, hori pikuak egiterakoan nahiko garbi neukan nanituela islatu, kaleko realidadeak, orduan zen buelta eman batu ditzagun euskerak eta egin ditzagun diferente, baina beti ere ez dezala komunikazioa eragotzi. Eske bestela zertan ari gara. Ez bali madu jendeak ulertu behar, ez que pentsa, hau, mundu guztien egiten da. Espaini mailan ere egiten da. Zuk ez duzu egiten liburu bat, ez dezan, eske beste inolako euskarritan, komunikazioa dagoen euskarritan etzen nuke egingo. Begira, patria bera ez du hizkuntzen naturaltasuna erabiltzen. Erderaz egiten dute, gazteleraz egiten dute denek, pero agur Gora eta Miltarra eta eskerrik asko, bestean ikusi. Eta hori deia hori aita zeruetan zerena. Hor ja, Eta gure aita zeruetan zerena. Bai, izan zuten. Zein euskalkitan? Ez, baina hor ere ez dago naturaltasunek, ez dago egiakotasunik, beraz, zergatik guk erabili behar dugu olako, ez dakit, errealismo hizkuntzaldetik, olako naturaltasun arraro bat. Baina leheno komentatzen genuen horretan, ez martzianoa sentitzera, gure normaltasun ez alda hori, ez alda hobeto islatzea dan bezalakoa, eta azpitituluak ere jarri daitezke. Baina fikzioan, ez beste kontu badago, Fikzio... Fikzioan, naturaltasunez erabiltzeko adibidez, Ondarruko gertatzen den telesail bat egiteko, pertsonei gehienek Ondarrutarra dira, baina zenbat aktore dituzu, Ondarrutarrez berba indaben endezakenak. Gutxi, edo, Ondarrutarrak ez baldin badia, naturaltasunez ez dute ingo. Ikasi barrute, iaia beste hizkuntza bada, askotan, segun zezalditan, asko aldatzen da, eta hori naturaltasunez egitea oso zaila da. Keparrazik enduta, horrek ja, todo terreno da, baina oso zaila da, beraz, kriston arazoak egin zuen horreaz, eta hori, ni ustez,
nik alde batera utziko nuke etxean eta herrietan eta bizitzeko, edo, bueno, programatan ere, ez dakit, momentu askotan gerta daitezke, baina fikzioan eta, ez dakit, ni ustez ez da beraztasun bat. Nik uste kasuan dela, ez dakit. Bai, hori, segun, karo. Ez, segun eta, bai. Baina bizitzan bezala, ez? Bizitzan, egunerokoan bezala ere, ez? Bai, baina hizkuntzak ez badu garrantzi zehatz bat historioan, ez badu traman edo ezer konkreturik ematen, ze garrantzi dugu. Ni trama bat kontatu nahi dut, pertsonain historio bat kontatu nahi dut. Baina erabeko nire euskalkia zenaturala da. Era batea pentsatzen dugunok eta bestera batea, ez? Pentsatzen dugunok bakoitza bereari eutxiko diola. Ze bi gauzak izan daitezke defendagarri praktikotasunatik begira edota aberastasun linguistikoatik, ez? Bai, baina hemen uste ez gaudela adostasun batetik oso urruti zen. Ni adibidez ados nago Angelekin fikzioan, adibidez telesailetan, filmetan eta hola, ez zait iruditzen gure programaren egoera berdina dagoenik. Eta Maik esan duen bezala, komunikazioa galerazten duen ezer ezkenuke egingo, hankan tiro bat jotzea da. Baina gure programan, adibidez, gure programan guk egiten duguna da gaina apostu horren alde nahita. Sortzen ditugu personajeak euskalki desberdinak erabiltzen dituztenak eta etortzen den jendeari ere eskatzen diogu mesedez beraien euskalkian aritzeko. Pero zuek hori lantzen duzute. Hori da, horregatik. Gai hori heldu eta hori jorratzen joratzen duzute. Baina, beste trama batean, beste historia kontatzeko, ondarrotarez egin edo beste euskalki batean ez du inolako garrantzirik, ez? Bai. Imaginatzen duzue euskeraz eginiko eta euskeraz emititutako telesailik ETV bian, azpititulatuta adibidez, gaztelerara. Nik espero dut aurki ikustea, ez, bai? Ondarrabak bat, esan nahi zu. Oso arraroa da hori ez gertatzea. Ez que ari geha, naturala litzateke. Naturala litzateke, jarri daiteken edo ez, eta ETV bian ez dira ikusten. Ze komplexua daude hor ere, berriz ere komplexuekin. Hori, baina hori noren komplexua, bueno. Karo, orain, nun hasi izan komplexua, zein izan zan, nundik, baino denok hortik edaten dugula, ez, antzeman dezakegu. Bai, eta gainera, aipatzen ari garena, plataforma, oraindikan ere berriak deitzen dizkiegun plataforma hoiei, ez, txampiñoiak bezala teatzen dien hoiei, hilabete bukaerara iristea galerazten dizuten hainbeste plataforma hoiei, hor ohituta baldin bagaude edozein tokitako edozein telesail azpitituloekin ja irakurtzera, eta pereza hori ere ja desagertu danean, ez dut ulertzen zergatik ezin dugun pikuak, ondarraoak, edozein telesail ikusi ETV bian, euskeraz erdera subtitulatuta. Nik uste laizter ikusiko dugula, esan nahi zu, nik gorra izan nahi nuke, eta gainera pentsa dezagun, euskaldun berri asko oso mugan daude, esan nahi dut, euskera beraren egoera dela eta jende bat igual ez dena gai erabat euskeraz segitzeko trama, aizu, jartzen diozu horrez, akuilu txiki bat, ez, eta ikusten du, eta gauza batzuk ulertuko ditu, beste batzuk... Beste hizkuntzak horrela ikasten ditugu. Hori da, inglesez. Gauza batzuk ulertzen dituzu eta beste batzuk irakurtzen zuaz, ez? Atzo bertan, eta beste kultura lor baten, atzo bertan funtzioa izan genuen Zumarragan, eta gure izeba Maite, Euskaldun berria dana, atea zan, pospozik atea zan, losers funtzioa, itzibertabilen funtzioa, goitik bera dana ulertu zulako, orduan betu. Bai, hau era gertatuko da, bai, ikuste bai. Eta gertatzen ari da, orain, gertatzen ari da eta horri utzi behar dira. Horre kostetxeek igual egin behar dute lan bat, ez? Adibidez zineman gertatzen ari da, Moriartikoek eta zaintzen dute postproduzio, behin pelikula amaituta, bere distribuzioa eta jaialtean egoteko, eta hori lantzen dute pilo bat, eta hola lortzen dute, munduan zehar ibiltzea, eta bar, ez? Telebistan kasuan, bera kanalak, ITBek, ez badori lantzen, ez dugu ezer lortuko, ez? Zeren, telebista, Galizien adibidez, gertatu zen olako fenomeno bat, El sabor de las margaritas erekin, Galiziarrez egindakoa, beraien baliabidekin, xumea, baina oso beretan oso ondo dago. Eta saldu zuten Netflixera, eta Netflixetik mundu guztian zehar ibili da, eta adibidez, Erresuma Batuan, kriston arrakasta izan du.
Eta bueno, posible da olakoak egitea, baina hori lana egin behar da, ez? Eta ausartak izan behar dugu, edo Merli Katalunian, ez? Bai, arriskatu egin behar gara. Agian guk ikusten ez dugun industria hori, kanpotik bai hasi direla ikusten, ez? Euskal industria bat, zinemagintza eta telesaien industria bat. Agian naiz eta Euskal industria dago Zumarragan. Zumarragan dago, Zumarraga jungo gaurrengo batean crossoverrekin. Gertu daukazu. Eta Arginano, kafe eta Arginano. Beasainen, ni beasain arra naiz, Bueno, azkeneko hola 30 segunduko hausnarketarik egingo zenukete oraintxe bertan, bota, honen inguruan. Desio bat bota, behar bat bota nahi badezue, honen inguruan. Hasi gea telesailak euskeraz edo oraintxe laister ikusiko ditugula, asko ikusiko ditugula aipatzen, ezta? Batez ere aipatuko nuke, gustatuko litzatekeela ikustea asko, eta iraunkorrak izan daitezela edo konstantzia bat egon dadila, izan dadila zeozerren hasera. Beti izan naiz baikorra eta honekin ere baikorra izan nahi dut. Jakina bidez. Erabat ados Jonek esaten zuenarekin, eta igual, ja ez dakit, baina ibilbide propiotik nik bai esango nukela da azpimarra jarri beharko litzatekela, edo ez dakit bideon ekoizten diren eta pentsatzen ari diren gauzaietan. Gainera ez dira telesailak bere horretan bakarrik, baizik eta badaude realitate virtualarekin lotutako gauzak edo bideoklip interaktiboak izan daitezkenak, eta hor badaude gauzatxo batzuk, nik uste du datozen urte hauetan begia jarri beharrekoak, eta badagoela jendea igual askatasun batekin ez lanean hor, eta asko kopiatzen kanpotik datorren eta kanpoan funtzionatzen duena. Bai, osake Jonena gehi hori. Gehi hori. Bai. Angel. Ni gehituko nuke, nire ametsa izango zen, estrenatuko diren telesailak hemen, etxean, publiko minimoa lortzea, gero kanpoan ikusializateko, hori landu bizkat mundu guztian zehar, eta plataformetan, eta ibiltzea, eta bestetik, nik, ez dakit, olako etorkizun oparo bat ikusten, nire naiz oso baikorra orokorrean, baina kasu bai ikusten dut egoera ona dela, eta etorkizuna ona izango dela, batez ere, konturatu baldin batzeate, zinemaldietan, eta adibidez, Donostiako zinemaldian, lehen esan duena, Patriaren kasu, baina azken urteetan ere gertatu izan da, hau da, telesaietan, batez ere, miniseriak edo, zinemarekin sekulako antza dute, gero eta gehiago, ja ez dago ia ezberdintasunik, eta horrek asko lagunduko du, edo emaitza emankorrak eman ditzake hori landuz. Hau da, telesailak zinema baliz bezala egitea, eta alderantziz. Azkenean, pelikula bada, ez da, zatituta ez dagoen telesaila. Gaur egun bai. Pelikula luzak, abiz, The Irishman edo Roma, Alfonsokoaren pelikula luzea dira, eta The Irishman alda telesail bat izan. Hori erreza da zatitzea, eta printzipioz ez dago olako alderik, beraz. Bai, aukerak. Euskal zinema eta euskal telesailak olako esparru berdinean egon beharko. Taldelan gehiago agian, oraindik. Nik botako dut ere, gaurko titulua euskeraz ere bai izanik urrengo, kurtsoan edo urrengo crossoverrean euskera nola ez izateko, eta urrengo batean hori ere aipatu beharrik ez egotea, ezta? Ez euskera, egotea gure euskal fikzioa zeharkan gai guztietan. Besterik gabe, orain mila esker, hiruoi, galderak bota nahi badituzte orain da momentua, ez dakit norbait animatzen den, zerbait gelditu zaigun seguru bai ez, hitz egiteko, beti ere, hasten ganen ja, beroketa inda gero, hasten zaizkigulako gogoak. Norbaitek galderarik egin nahiko balu, Jon hemen dago. Jon. Zer esango zeinekete prejuizio hori daukatenei euskal telesailei buruz zerbait esaten dituzunek. Eske Euskadin bakarrik Goenkale dago. Zer esango zeinekete? Eta guazen. Bai, eta guazen, GG, bi geak. Jo, eske nik uste dut, aurreritze hori deno daukagula. Osa, niri, egia zango, igual gero moztu daiteke, baina niri pereza ematen diteke bat ikustea. Orokorrean, Zen baten dizula pereza? EITB bat ikustea. Bale.
Baina ez eretik, badaude produktu onak, baina normalean hartzen diren erabakiak usteot, ez daudela egon behar diren tokian. Hau da, ohandikan folklore gehiagi dago, kirolak dira erregeak, eta nire ustez hori aldatu behar dago. Gazteentzat produktu gehiago behar dira, eta lehen esan duguna, publiko anitz baterentzat programatu. Eta oraindik hor badago zer egin, ez? Publiko asko galdu dau, eta normala da. Bai, ze oparotasunez hitz egiten dugunen, esaten dugu Goenkale. Goenkale bat da. Urte asko 21 bat, bai, baino bat da. Ez dala, ez 21 telesai egin genituen garai horretan, hamarkada horretan, ez, bakar egin zen, 21 urtez, desberdina dala. Egia da, toki ona izan zala, jende askok, ez, gure ofizioa, ez, haratago emateko, baino bakarra zan. Egon ziren, bieta bat, jaun eta jabe, aurretik ere egon ziren, ez? Hor egon zan mugimendu potente bat. Bai, eta ez dakit garaiura, ez dakit gehiegi idealizatuta daukegun edo ez, baina nik maitasuna handiz gogoratzen dut garai guztiura, ez? Osea, bieta bat, jaunda jabe, Penelopenea, Duplex, nire familia eta este piztia batzuk, Martin, Balbemendi, osea, mila gauza. Izu gaina nintzen un, ez? Bakarrizketa bat hoien inguruan, rapaladan botatzen zen itun. Egia esan, hori. Goenkale Netflixen dago? Oraindik ez, baina ideia ona da, mesedez bai. Amazonen edo HBO, mesedez, please. Ez, baina, ia hemendikan urte batzutara estereotipo hori etzegun burutik ere pasatzen, ez? Hori da, ia hemendikan 3 crossoverretara, ez dakit, igual hemendikan 10 crossoverretara, bai, etzegun burutik ere pasatzen, ez? Etzegun burutik pasatzen musika gintzan, ez dakit, antzeslanetan, beste arlo batzuetan, dantzan, ez dakit. Igual, bere galdera erantzuteko, pixka serioago, bai, lehen esan desuna izan daiteke, euskarazko produktuek EITB bian botatzea, azpititulokien, ero, bikoiztuta ja gauza aldatzen da, baina, bueno. Igual muga horiek gehiago ustea, ez da? ETB bat eta biaren artean. Gugeu baita bestera normaltasun batetik agian. Ez da bakarrik hizkuntzaletik, ETB bat eta EITB, programazio guztiz ezberdina da. Sukaldeak enduta, sukalde kontuak enduta, ez? Bai. Bestelako galderarik? Bai, Arri, bota. Ozen mesedez ez da asko entzuten. Bai, ezken niretzat gauza, bi gauza ezberdin dira. Alde batetik, hori, zuk esan dezuna, eta nik esan duen alen, traman garrantzia duen, edo oztopo bat izan daiteken zerbait jartzen bali bauzu, adibidez, hizkuntzan aldetik, eta Ondarroaken sekulakoa dago, senegaldarrak daude, batzuk euskaldunak, pertsonei badago oraindik piperrik ez duena ezaten ez da, ez erderaz, ez euskeraz, frantsesez egiten du, eta horrek garrantzia dauka traman. Baina ja euskalkia beste kontua da. Osea, arazoa ez da euskera ez euskalkia, baizik eta beste mundu batetik datorrela, eta hor kulturalki
hizkuntzaletik noski, oztopo bat gertatzen da. Baina ja, joku horiekin, eta favore nago, holako aberastasuna erakusteko, baina horrek ez izatea, lehen esan duguna, oztopo bat jendearentzat, eta batez ere, tramarentzat, nahi duzun historia, nahi duzuna kontatu, hori argi geratu behar da, eta ez dakit, holako, Ondaroken kasuan euskalkia ez du garrantzirik. Bai, nortasunak, kultur ezberdintasunak eta bar, hori bai, baina euskalkia bera ondarrutara ez dauka. Eta markatuko didazu berriro ere Goenkale aipatzea, baina Leonor ikusi dugu, eta hori da ez. Ez da dila izan bakarrik euskalkia, baizik eta izan daitezela, bueno, ez dakit trabeska dauzkagun gauza guztiak, ez? Generoa, jatorria, klase soziala, bai, nik uste dut hori ere reflejatua izan behar dela, adibidez, ergatibua kontrolatuko ez luken personaje bat oso logikoa litzateke, ze hori da gure realidade linguistikoa, ez? Eta... Ondarroaken agertuko da baita erderaz, komandante de marina, da hori erdalduna da, eta gazteria zeiten du, naturaltasunez, edo, bueno, baina ez dago, eta alako keinu txiki batzu bat daude, euskalkien kontuari, baina ez dira importanteak tramarentzat, eta kanpoko edo nork ulertu dezake azpituluekin, eta bar, baina, bueno, azkenean historio bat kontatu nahi duzu, eta hori, Niri adibidez, harima lurrera eroizitzaten okerespan hau izarren argia izena daukan filme batean Guardia Zibila euskera zentzun nunen. Hau ezinezkoa da. Eta batez ere, ez dakit, Segoviako iesako adibidea aukita, ez dakit nola hor, ze politikari obedezituta edo, horrek atzera pauso bat egintzun, ez? Orduan ni uste, aurrerantzean ere, nire iritzia litzateke beti naturaltasunaren alde jokatzea. Eta gero, egia da, horre Angelek gehitzen dion hori, tramari oztopo egingo balio, edo komunikazioari oztopo egingo balio, noski bilatuko nukela bidea, hori naturaltasunez, baina ulergarritasunez egiteko bintzat. Azkeneko galdera, venga, zein animatzen da, primeran. Bueno, pikuak Tabakalerako bideotik atera zen, eta oso osorik bukaera arte ekoiztu genuen, hori da. Desertu hortan, egon dira, beste saiakera batzuk, hiru damatxok egin zuen saia, edo egon dira gauzak, iparraldean egin diran gauzak ere, orduan, desertua esateako, eteben ez dala gertu. Desertua ziuraski komentatzen dugunean, batez ere ez urtetan hor lanean aritu geanok, eta gehiago izaten da hori da. Hau da, kanalak, ez zaituztenean, besten denboran jarraitzeko, produktu hori izaten. Nik horrela ulertzen dut ez dakit. Jonerekin bat dagoen. Pasamortuari aipamenen dio danean, zuzenki, ETB-ren babespean edo txoriaren egalanpean egindako telesaia zen nintzen. Batez ere telesaiak... Bueno, orain arte izan da, oso interesgarria iruditzen zait. Bai, puntualizazio interesgarria da. Ezin da. Ez. A ber, pasamortu hori, azkenean hiru damatxok iten duen bere gauzak edo, beste independenteki, zure kasu... Gero, jartzen zu, zure webunean, hiru damatxoren webunean, zenbat ikusle ditu. Azkenean filosofikoak nez jarriko, baina, larbolkeka inari eskutsa, hori ez da zizitzen. Telesai bat egiten duzu, zertarako? Zure lagunak ikusteko? 5-6 lagun ikusteko? Niretzat, ezinbestekoa da inaundi batean, ze etengabe aipatu dugu beste hanka batzuk lortzea ondo legokeela. Zorionez ETB daukagu, baina galdera kontrakoa da, zertarako dugu ETB? Ez? Zorion, esan ez dut guazen hori elikatzera, ze badago egin dugu urtetan zehar publiko bat, hortarako sortu zen, ez? Eta guazen hori elikatzera. Ez ezagun, nik uste dut gauzak aurrera teatzea asko kostatzen dela. Guazen denok batera bide horretan.
Bai, bueno, zineman gauza bera gertatzen da. Nik egin ditut nire laburmetraiak zineman, berdina gertatzen da. Nik egin ditut nire laburmetrai independienteak, diru laguntzari gabe, eta gero, bueno, batzuk argazta izan dute, baina, bueno, eskertzekoa da, jendia kolakoak egitea. Bai, web seriean. Edo, laburmetrai baten, ordu erdi luzeko laburmetrai baten inguruan. Claro, eske. Horretago ETV-ren dirua atzean. Igual, esaten dena da, igual ETV aldatu behar dola. Claro, eske azkenean... Claro. Euskara emititzen duen produkzioa. Eske hemen dago eztabaida potente bat, zeren azken finean, bai telebista, telesailak, zinema, laburmetraiak eta bar, dena da formatu ia tekniko bat, iraupenan aldetik doana. Orduan, adibidez aurten zinemaldian, Jose Luis Rebordinosek esan zuen, berak nahi zuela, eztabaida bat ireki, telesailak leian sartzeko, edo behintzat, hor, pelikula bat izango alitzezala ibiltzeko. Eta hori gertatuko da, baina ezkezin da ezberdintasuna. Epaimaikideen presidenteak era, Luka Guadañinok, esan zuen bere telesaila aurkeztu zuen, eta esan zuen, gurea bai, telesaila da, baina zinema baliz bezala landu dugu, eta zein da ezberdintasuna. Ondarroa grabatuta dago, pelikula bat izango baliz bezala, bai idatzia, bai, dena, bakarrik zatituta dagoela, baina batzen bali mauzu, 3 ordu terdi ateratzen dira, Irisman bezala. Orduan, azkenean dira, milaka kontu tekniko, iraupena, ez dakiz zer, baina berez, ikustentzunezko kultura da, eta hori sustatzea, nik uste dut, ala ere muga batetik aurrera, ia beti dagoela ETV-ren sostengoa hori delako bere eginkizuna, ez? Sostengatzea euskeraz ekoizten den hori. ETV Eusko Jaurlaritza, azkenean berria, Eusko Jaurlaritzako kultura arloa, ero... Eta plataformak alde batetik, esaten horregatik aipatzen genuen, plataforma gehiago egoteak, esperantza ematen digu, ez? Kanal gehiago eduki ditzakegulako, baina era berean badakigu ere, ETV-en bertan ere, prozesu bat bizitu beharko dutela, ez da? Zenbait irizpide ere bai, irikitzeko egoera berri honetara. Horrek lagunduko lukela, jakina baietz, ez da? Sortzaileei. Kanpora begiratuta. Kanpora begira. Bai, baino beti kanpora, etxera, kanpora, etxera, nun hor muga, ez, nire ustez, bi aldetako azkenean ingo dute norabideko beste plataforma, euskal plataforma bat, Espaini mailan dago Flixole, guk ingo dugu Aupaflix, edo holako zerbait, eta gure artean geratuko berriz. Bai, Igual hemendik sortu. Spoiler da ingo dizu. Ez, baina hori, ezke finean horra eskura daukagu ikusteko dena produktu guztiak, bai independienteak, bai interneten, seriak, eta, bueno... Nik uste dut plataformetan baina gehiago ekoizpenean dagoela egin beharra erronka. Osa ez dela inbeste gero montatzea, ez dakite, baina apaltasun oso ziot. Eta bakoitzak ja izteko zitsi barra daukau, oso interesgarria da, gugatik egongo gineatek hemen luze, eta nik uste dut bakoitzak bere ardura hartu behar duela, ez da? Sortzen duenetik, emititzen duenera, zabaltzen duenera, dirua jartzen duenera, baita publikoari ere, bai? Publikoa da, azkenean baita erabakitzen duena, zer bai eta zerrez. Baino, eraberean, eskaini egin bartzaio. Beraz, betikoa, nun hasten dan eta nun bukatzen dan ez dakigu, baino gauzako hobetu behar direla ere, ari dira hobetzen, baino oraindik bidea gelditzen zaigula ere, nik uste horretan denak ados gaudela, ez da? Bai, eskerrik asko. Hemendik telesaiak estrenatzen diren unean, igual, hau aldatu daiteke, beste solasaldi bat. Da poliki izango litzeke, jakina baiet. Eskerrik asko, zuei hiruoi. Eskerrik asko. Eskerrik asko crossoverri, bere ausardiarengatik, eta eskerrik asko zuei bertaratzeagatik, eta jarraitu dezagun honen inguruan solasten hori da eta, ez, bidea, eta hori da nahia, eta hori da beharra. Beraz, mila esker.